Arratsaldeon, eta ongi etorriak izan zaitezte guztiok, prentxaurreko horretara. Muy buenas tardes y ser bienvenidos todos a esta rueda de prensa que hemos convocado con muchísima ilusión, porque merece la pena la labor y el objetivo por el que estamos aquí. En esta mesa estamos, y en las fotos que va a aparecer, estará de la Academia Soinuak, Garbiña Ezkurua, Naia Prostiri, del Coro Alberto Aguirre, daukagu Jesusmari Berazua, bai? Olagain txistuari taldeko ordezkaria den Josune Orbegozo, ezin izango dute etorri eta parte hartuko dute, por supuesto, Amaia González, Caballero, dantzaria, mundu mailako txapelketa areto txapelketan dantzan txapelduna izango dana, eta Marifé Nogales momentu honetan Madriden daolako eta laneko konduekin. Hemen daukagu gure eskubian, daukagu Asparogiko lehendakaria, Bittor Andonegi. Eta esatari moduan eta prentxaurrekoa pixkatea eman moduna, Gorak Aretxiki Txarangako kidea den eta bertan, kontzertuan, esatari moduan edo aurkeztu moduan lana egin dituna Jose Ramon Berrondo. Utzi dut azkeneako eta nahita bi pertsona. Hau bestela ezin izango zana. Hemen egun Luis Gil Trianako ordezkaria, berak izan du da hemengo bultzatzaile, berak hasizun ideia eta berak merezi du hori egotea. Eta nire ezkerrean dagoena, Jose Mari Oyarzabal, momentu honetan Andoainen dagoen figura bakarra, bat ere gastatu gabe, bera dauzkan nortasuna, influentzia, eta jendearekiko empatia lortu du horra lehen mailako pertsonak, nahiz eta Andoain darak izan, kanpoan daudena, bertaratzea eta egun horta gurekin izatea. Piskat historia kontatuko izuet. Triana, Andoaingo elkartea da, oso errotua dago herrian, eta urtean hitzarmena badu sinatu udaletxearekin, eta urtean behin basteroko auditorioa dohainik izaten du. Jaso beharrean beraientzako bakarrik, berak beti saiatzen dira konpartitzen. Joanen urtean egin genuen hori eskualdeko etxe ezberdinen kontzertuarekin, eta urtean gure gana jozu. Kontzertu bat behizu. Eta ahalik eta talde musikal gehienak parte hartu zezaten. Eta, hain zuzen, Jose Mariren gana jozun, eta irurak izan ginen bidea hortan. Agian, ahondiak esantezun, ahondiak izan daiteketa, ez? Hemen herri honetan nahi bali badugu, gauza gatea daitezke, borondatez. Gure hitzak izan duziran, herritik sortua bali bada, eta herriaren zako bali bada, gu oso eroso sentitzen gara, horrelako gauzetan, eta burildu ginen. Jose Marik idealizatu egin zu, pixkat, nola izan zitekeen kontzertu hori, egun unik nora joan zitekeen. Baina ez da ibaztutzen Trianaren lehen harria eta lehen bultzakada Trianaren aldetik izan duzara. Eta oso eskertua daude. Talde bezala errotua dagoelako herrian eta ematiko dagoelako herrian. Bueno, ondoren, zein da? Zergatik esan dut kontzertu hau? Zertarako. Ba, nahi dugu, Andoaingo herriaren arnasa, bultzada, gertutasuna, sentimentua, azken finean, berean gaudenean, gaudela esateko, horrelako prozesu onkologiko pasatzen ari dian pertsona orori. Dana dauzea gure inguruan, edo gugeo, pasadegu horrelako prozesuak, eta nik uste oso nura garria dela, beraiek, gehien bat duneak balima dituzte prozesu horretan, beraiek sentitzea gure gertutasuna eta gure maitasuna, azken finean. Ez dakigu, gure saiakera bai dara dirua biltzea, bai. Baina dirua baino gehiago nahi duguna da pertsona bezala urmiltzea. Eta sentitzea gurekin, zuekiko empatia ikaragarria dugula. Bai, orduan, bai, saiatuko gara hortan. Eta zergatik Asparogi, ba, lehen komentatu edaten bezala, dana daukagulako, norbait gertu edo prozesuan. Eta nik uste gauza ona da, universala dela,
eta zuen irudikatzen dezutela agia momentu honetan guretzako emankortasuna. Gero komentatu bizuen hori izango dan kontzertuaren egitara bat, baina hitza emango dio Bittor Andonegiri, Asfalenoiko zuzendariari, edo presidenteari. Eskerrik asko, Ramon. Bueno, nundik hasi, eskerrak eman Triana elkarteari, Luiseri, eta bueno, oroar elkarte osoari, ez. Iesan, aspaldian oso errekonozituak ikusten gara Gipuzkoan. Ez dakit, lana ondo egindakoaren fruitu den edo ez, baina, bueno, pentsatzen dut zerbait ondo egingo gendula. Ze, esan bezala, azkeneko denboraldian, ba, elkarte batetik, bestetik, erakunde ezberdinetatikan, ba, gure gara hurbiltzen dira, zuk izan duzu moduan, ba, goxotasun hori eta empatia hori azaltzera, ezta? Zuk komentatu duzu moduan eta dia hitz batzuk oso sarritan horrelako kasutan tokatzen zaidanean, ba, eskertzen abateri eta besteria, ba, gure ganako ero, gure alde egiten duten ekintza ezberdinen inguruan diru laguntzak eskertzen ditugu. Azken finean, gaur egungo mundua, ba, diruak egiten ditu, eta bueno, badaukagu elkartean, nun erabili diru horrek, baina benetan gure pilak, gure energia betetzen duna da beste hurbiltasun, beste gozotasun pertsonal hori, ez da? Eta benetan diot, lehenengo kasua da, nolabait, beste kaletikan azaltzen dutena hori ere benetan sentitzen dezuela, horren bila zabiltzatela, ez bakarrekan diru laguntza bat, baizik eta empatia hori, solidaritzari agertzea. Eta hori bene benetan eskertzen dut, eta bon, nola ez, kontzertu gunean, horre izango gara, eta benetan esatzen dizuet, energia goxe hori guztia sentitzen dugula. Sentitzen dugula eta laguntzen digu, ba, gure egin beharrak eta gure bete beharrak, ba, jarraitzen betetzen, ez da? Zer esan bezala, bueno, lan ona edo txarra ez dakit. Egiten dugu, ba, bizitzak aurrean jarri digun lan edo beharra, ez? Altegun era onenean eta, bueno, ba, gure onenak ematen.